Euskal Herriak kolore hau zuela, eta, bueno, nire inguruan kolore hori ikusten nuen, baina suertez, gerora ezagutu nuen Euskal Herriak kolore horia ere bazuela. Eta orain dela urte asko, urrutitik etorritakoak nola honi deitu zioten Saltuz Baskonun eta Ager Baskonun. Eta Ager Baskonun hori ezagutzeak Euskal Herriaren zentzu osoa ezagutzeko aukera eman zidan. Eta hemen aurrean daukagun gizon hori izan nuen gidari Ager hori ezagutzeko. Eta Araba bere bidetik, berari jarraituaz ezagutu nuen, hortxe biltzen ginen, batzuk Gipuzkoatik, bestek Naparrotik, Arkauten, Gasteizko sarreran, eta bera aurretik kotxean jarri, eta gu beste kotxe guziakin hileran. Eta gizon honek umore handia duenez, eta txisteak ateratzen zituenen, gogoratzen naiz behin, segi atzetik gara. Eta bera aurretik, gu hileran atzetik, semaforoa gorrian jartzen zenean, batzuk pasatu eta besteak gorrian pasatzen zuten. Da, halako batean, etxe beste hor dator, portugesa bezala. Hileran jarri eta semaforo gorria pasatuz, ez? Anedotatxo bat izan zen. Baina, beraki bizi osoa daramagu, hau meko eskorra zanetik eta ni muti gaztean itzanetik, eta pasatu ditugu egun politiak. Askotan urduritasun horrekin, ez? Errekor bat egin behar dugunean, momentu latzak izaten dira, eta gu ezin egonez gaudela, bera bastarren joan iziguruan, da igual broma bat egiten digu. Eta beste egun baten berriz, ardotegi batera joan, eta bizitza dituen beste alderdi goxoiek ezagutu. Horrelaxe doa gure bizitza, eta hemendikan jakin genuenen, Luis Mari ere omendua zela nola ez hemen egon, ez? Eta gu batetik bestera, gure harriak inguruan ditugula ibiltzen gera, harri bat ekarri dugu, horrekin osatu dugu saietxo bat, baina beste modu batera ere omendu nahi izan dugu. Horregatik, zorionak eta eskerrik asko. Egunon guzi hori, nik gati bezala ez, mutikotatik harria sortzen hasi, eta lagun bateri esker Euskal Herriko hainbat bazter ikusteko aukera izan dut. Eta gaur bere omena zela eta hemen zigin ursegin ez. Eta horregatik hemen gaude. Eta nola gure ibili hortan beti harrekin ibiltzen gara. Baina harria sortzea bakarrik ez gala, ez dela gure bizi eta beste afizio batzuk eba izaten ditu. Eta nik egun honetan beste modu batera omendu nahi dut ez. Egun handia dela gaurkoa, ez da sobran esatea, ze ederra den gure euskerain, bultzada bat ematea. Ta omenduaz lagun batzuen, lana eta borondatea. Eskerrik asko Luis Marien beita, tikitaka elkartea. Eskerrik asko Luis Marien beita, ikitxaka elkartea. Harri bat ekarri dugu, eta harri horrekin saiotxo bat egin behar dugu. Pixkoat, erabili ezagun simila. Harri borobila ekarri dugu. Mundua borobila da. Mundua gizarte asko osatzen dute. Eta guk, euskal gizarteak, osatzen duen giro honetan, zoritxarrez egunero jarraitu behar dugu esaten, beste gizarte guzien lagun izan nahi dugula, baina euskaldun izanez. Beste tituloa beharrik ez dugula, euskaldun izanez, beste denen lagun izan nahi dugula. Eta Araba Euskaraz jaialdi honetan denak paseotxoak ematen ari gera, eta guk 111 kiloko borobila bat ekarri dugu,
Inaxio jaso, eta nik bizkarrean paseotxo bat egingo dut harria hartuta, eta baita ere oroituaz, gaurko herrikiroloien jatorria lana zela, arginak harria landu, eta bizkarrean hartut eraman behartzuela. Beraz, Inaxio harria jasoko du, nik bizkarrean paseotxo bat, eta berak bere agurraiko dizu harriakin. Berriro, zorionak eta Luis Mari eskerrak, urte askoan elkarrekin jarraitzen dugu, eta jarraitu dezagula holaxe, bizi polita pasatu. Eskerrik asko guzti hori.